Autobusauroa. Dinosauro bat dago hor benetan eskeletina doktorea? Aha, hurbildu aurrok. Ara, hortxe daukazue. Zer deritzozue? Ene, benetako dinosauro bizi bat. Bizia ez, Ralfi, hilda dago. Baina, zertan ari dira hoiek? Hezur fosilizatuak lurpetik ateratzen eta garbitzen. Paleontologok hoxe dugu dinosauroak benetan nolakoak ziren jakiteko bide bakarra. Hortaz LJD bat baino ez da, eskeletina doktorea? LJD? Lurjotako dinosauroa. Oso ona, baina LJTR bat da. Lurjotako Tyrannosauro Rex bat. Ene, Tyrannosauro Rexa, hiltzailetan hiltzaileena, zitaletan zitalena. Dinosauroak ez ziren horren beldurgarriak ziurrenik. Baina dinosauro hitzak musker beldurgarria esan nahi du. Nire ikerketen arabera, dinosauroak ez ziren muskerrak. Egia da, Dorozian. Ez ziren muskerrak, baina narrastiak ziren, egungo muskerrak bezalaxe. Eta gehientsuenak, ez ziren horren beldurgarriak. Eta nola dakigu hori, dinosauroak aspaldi desagertu ziren. Gizakiak ez ditu ezagutu ere egin. Eta inork ezagutu balitu etzen guri kontatzeko biziko. Eta nolatan zaude horren ziur, Carlos? Juhu! Andereño bizkurne! Maestrasauroa! Nola deitzen da 65 milioi urteko dinosauro arrautza? Arrautza, gogortua. Ulertzen gogortua. Oso ona, Andereño. Eta, interesgarria indusketa? Bai, hau ikusgarria da. Egundokoa. Eta dirudienez, zuzeua proposatonduta etorri zara, Valeri. Gazte denboran bezala, Carmina? Eskoziaraino joan ginenean bezala nes lakuko monstruaren bila. Hori historia aurrean izango zen gutxienez. Entzun dut, Arnold. Torio paritxo hau zure bildumarako. Arrautza pola. Inoiz ikusi dudan arrautza fosilik bikainena da. Guazen aurrak, barkakorrik alde egitea, baina joan beharra daukagu. Mil esker iragana ikusmiratzen usteagatik. Horretarako dira ba laguntza harrak? Ez utzi harririk ikertzeke, horra nire araua. Zera, harria aipatu duzunez, utziko ikusten harri hori, arrautza hori? Noski, Arnold, baina zaindu ondo. Horrelakoak ez dira maiz aurkitzen? Ene, harri ederrak dauzkat etxean, baina hau apartekoa da benetan. Tamal arrautzaren ordez Tyrannosauro Rex bat aurkitu ez izana. Pentsa, Arnold, borroka eta sarraskia pilpilean. Haze kanpo ekintza mundiala. Niri dagokidanez, hildako dinosauroa da dinosauro seguru bakarra. Tira aizue, dinosauroak ez ziren horren gaiztoak izango. Nola esetz, Phoebe, dinosauroa lurreko izakirik handiena eta zitalera zen. Ara, Carlos, dinosauroa ulertzeko haren lekuan egon beharko genuke. Ez da ala, Carmina? Egia galanta, Valeri. Doktore, zatoz bizkor. Agur, aurrak, ondo ibili. Itxaron eskeletina, doktorea, tori harria! Lotu segurtasun uala. Baina ez diot harria itzuli ordea. Izango duzu nahiko asti itzultzen garenean. Itzuli? Ai, ama, hau susmagarria! Ai! Nik beti esan dudan lez, ordularia atzeraka ipintzeko esku egokiak edukitzea nahikoa. Baietz, muski? Aurrera hortaz! Nire irudipena da, ala norbaitek atzera egiteko botoia sakatu du. Indusitako guztia desinduzten ari da. Denboran atzerakagoaz? Haupa, hau ez dugu inoiz egin. Arraioa! Martxa honetan jaiogabeak izango gara laster. Orain ez dut jakingo zer izango nintzen handi egindakoan. Baina bestalde, Phoebe, ez dago iragana bezalakorik? Arriskatzeko, asmatzeko ala erratzeko eta saltxan sartzeko.
Zergatik oztu du horren beste? Glaziazio garaira itzuli garelako. Duela 1.000.000 urte izan zen hori. Ezin gara leku epelxeago batera joan andereño? Leku epelxeagora ez, garai epelxeagora. Hine, atzera egite abiadura muga hausten ari gara seguru. Begira sumendiari, laba barrura doa berriro. Ari gara iristen txikiak. Beste 1.000.000 urte gutxi batzuk eta bapo. Ala, Fede. Goi kretazikoan gaude. Ai, denboran ainatzera etorri gara, eskeletina doktorearen harriat desfosilizatu eta arrautza bihurtu baita berriro. Zer uste zenuen ba, Arnold? Behin arrautza? Arrautza beti. Baina zer esango du eskeletina doktoreak? Ez larritu, Arnold. Nahi beste asti daukazu, 1.000.000 urte hain zuzen. Eta orain deno kanpora arakatzera! Gurpilek eskertzen dute gehien denboran bidaiatzea. Zera, andereño Kizkurne, zenbat urte atzeratu gara zehazki? 67.000.000 urte, hilabete batzuk gora bera. 67.000.000 urte? Hortaz, agian ikusiko ditugu. Dinosauruak! Korri! Mil esker, Muski. Hautsi balitz eskeletina doktorea etzen pozik izango. Ze dinosauro motak errunote zuen horren arrautza handia? Zer? Eutsi, Fibi! Eusten diardut ba! Itzuli nire arrautza lapur horrek. Hori ez da zurea, aizu. Beno, ez da nirea ere egia esateko. Arnold! Tira, jana ez da jolasteko, makalsaurotxo. Oiene! Bizkor, bazkaltzeko nahi gaitu horrek. Nire ustez, hostoak nahi ditu, ez gu. Dinosauroa da hori, Tim. Izaki, anker, zital eta nazkagarria. Azkar, autobusera agudo itzuli baino lehen. Tira, Ralfi, ez ziruditen aragijaleak, belarjaleak baizik. Bai, hori entxalada izango zuten, orain bigarren platera nahiko dute. Gu! Ez dakit ba, Carlos. Entxalada zuten bigarren platera agian. Kontu korapilatxua, ez da? Dinosauroak ankerrak dira ala diskidetsuak, baketsuak ala basatiak, hiltzaileak ala... Zer da, Muski? Arnold? Fibi? Eta ornitomino bat? Horra, ikusten zer gertatu zaien? Irentxi egin dituzte! Arrastaren bat, Dorozian? Oraindik ez. Ze izan da hori? Dinosauro gozeti bat Arnold burgesa eskatzen. Eta Fibi frigituak. Ez, parasaurolopus talde baten zarata da. Ura edaten ari dira. Eta landareak jaten. Monstruozarroiek dagoeneko jantituzte Arnold eta Fibi arropa eta guzti. Pentsatzea ere alakorik, euren zereginetan da biltzabake-bakean. Bai, noski. Gure lagunen okela uraz laguntzen. Anker zikinak. Carlos, egarri direlako hariko dira edaten. Bai, Arnolden odolaren egarri. Itzuli ona arrautza ebasle hori! Bale, lasai, txiki, lasai txintxo hori. Araki jalea ote da, ala belar jalea. Ez dakit, arrautza jalea izango da behar bada. Eta ume jalea.
Tira, Arnold, utzi joaten, arrautza bat baino ez da. Eskeletina doktorearen arrautza da. Eta niri dagokit arrautza ari itzultzea. Jesus, zeinen ausarta! Nire ikerketen arabera, adarrantzeko zera hoiek... Biktima errugabeak sastatzeko dira. Ez, Carlos, soinuak egiteko dira. Soinuak egiteko? Hori izango dute euren hitz egiteko era. Hitz egin? Bai, noski. Zera esaten dute. Ze gozoa betaurreko duna. Nire ustez, gutaz hitz egiten ari dira. Tira, aurra, kondoriorik ateratzeko bizkorregi da oraindik. Egia da, ez dute hiltzaile odoltza letrazarik, belarjaleak hauek ere muski. Begira! Arnold eta Phoebe dira! Bizirik daude! Utzi ikusten. Iesi doan hori txikiegia da dinosauroa izateko. Ornitominoaren itxurak ez du ezer esan nahi. Dinosauroak denetarikoak dira. Hain zuzen... Entzun, parasapilosoiei paretik entzeko adierazizkero, ibaia zeharkatuko dugu, eta Arnold eta Phoebe salbatuko ditugu. Burutapen dino onargarria, Carlos. Ondo atera da, badoaz! Ulertu dute oharra. Ibaiaz bestaldera, Arnold da Phoebe salbatzera. Edo ez, agian ez. Non gaude? Arrautza oskolak, behin aurkitu nuen abian zeuden bezalakoak. Ederki esana, Wanda. Eta zapalduxeak daude, beraz, duela hilabete batzuk atera ziren kumeak. Zera, zen olako kumeak andereño. Egundokoak! Eta hor datorra matxo ere. Ez du borrokarako asmorik itxuraz. Bere kumeak garela, uste du agian. Eta zaindu egin nahiko gaitu ama zintzoalez. Ikusten bagaitu jan egingo gaitu. Lurrera babesera! Oh, ez gaitu jan nahi, baizik. Jaten eman! Hau botagura. Zuku mamurtu goitikara hori oso gozoa eta elikagarria da. Txikie gustuko dute ABD Macedonia. Zer da ABD Macedonia? Bigundua dagoeneko. Guazen hemendik DIA bihurtu baino lehen. DIA? Zer da hori? Digerituak, iraitziak eta ahaztuak. Zaude, Carlos! Ez dira aragilaleak. Begirazea mazintzoa. Guazen aurrak. Zaude dinosauroa onantza etorri dela. Norbaitek esan izan balit niri, dinosauro gozeti baten atzetik ibiliko nintzela, duela milioika urte irtengo nintzen autobusetik. Banekienik autobusa hemen nonbait egongo zela. Lagunak egin ditugu antza. Lagunak, txantxetan ala. Guazen azkar Arnold eta Phoebe lehen bailen aurkitzera. Dinosauro horiek zerbait egin... Isildu, Carlos. Triceratopsek ez digute ezer egingo. Belarjaleak dira, besteak bezala. Tori, jan txikitxo. Oiene, trudon talde bat! Eta oiek aragilaleak dira izan! Ez da izango. Ez doaz ez letxuburu baten atzetik. Oiene! Mundiala! Trudonek ezin dituzte Triceratops kumeak harrapatu nagusiek babesten dituztelako. Oh, ederki! Baina gu harrapatuko gaituzte! Honek babestuko gaitu. Tricera eskutua da. Neronek asmatua, noski. Zertan ari dira orain? Gutako nor jango duten aurren hausnartzen nonbait.
Ez dut uste, Carlos. Janari erraza nahi dute, liskarrik gabe. Adarrok izutu egin dituzte. Zauritzeko beldur ziren. Fibi! Arrautza, aitz buska horren txokoan dako. Eskerrak. Eskeletina doktorea ez da serretuko. Trabatuta dako. Okerreko lekuan gauden irudipena daukat. Zergatik! Horregatik! Alde! Zarata da hori. Trumoia ematen du. Zerbait larria. Triceratopsak ikaratuta doaz. Alde denok! Enuke iesaldi horretan sartu nahi. Bai, dino erraus bihurtu ginenia. Triceratopsak etzetozen gure atzetik. Trudonen iesi zijoa zen soilik. Tira, oraindik ez ditugu aurkitu Phoebe eta... Arnold! Hor dago autobusa, Arnold! Korri bizkorrago! Nire irudipena da, ala Tiranosauro Rex bat dute segika. Zuzen sauros, Ralfi. Eta Tiranosauro Rexa aragilalerik handiena zen. Zen eta da, kasu honetan. Agudo! Bizkor! Ia iritsi zarete! Ai! Ez! Txiki bihurtuko nau! Arnold! Ai! Jan egingo gaitu! Dinosauro atxa! Aukiratxa, noiz garbitu zenituen hortzak orain urrena. Lagundu! Esan gelditzeko! Ospa hortik! Aseguro honek ordaintzen ote du dinosauro kalteri. Ei, arroskilo! Utzi pakea nire gelakoei! Zergatik ez du bere neurrikoren bat aukeratzen? Dieta egiten ariko da agian. Zaurituko ote dugun beldur da agian, gogora trudonak. Oh, ez deritzozu egunez, inobea. Tiranosauroaren digestioa ikasteko? Ondireño! Ongi umeak. Hazi, handitu! Primeran, berdin segitzen dugu. Barkatu lagun! Arnold! Utzi autobusa lurrean, mesedez! Gogor, Arnold! Eman beldurrik gabe. Ator pasamotzori! Altxau kabila hoiek! Eskerrik asko! Apai! Kontxo, Tiranosaurus Rex apalxiagoa da bere neurrikoen aurka. Lortu duzu! Erabateko zitela ematen zenuen. Baina badakigu ez zarela, noski. Zartako bat bera eman gabe usatu duzu. Tiranosauro horrek neuk bezain borroka gurak utzi zeukan. Argi geratu da, ez zuela arriskatu nahi. Ez zuen saltxan sartu nahi. Espairik gabe, dinosauro belar jale gehiago daude, aragijaleak baino. Eta aragia jaten dutenak ere ez dira piztia odolzaleak. Bai, janari bizkorra nahi dute, zuritzen lanik ez duena. Bo, arrazoi duzue lagunok, dinosauroak ez dira horren zitalak azken finean. Doktoreari arrautza itzultzeko moduan naiz, baina orain zera handiegia naiz autobusean sartzeko. Doikuntza txiki batzuk eta zeu izan zaitezke autobusa. Ralfi! Tira, txikitzeko ordua hortaz. Eskerrak etzaren etxean geratu gaur, Arnold. Tira, arrautza berriro harri bihurtutakoan lasaituko naiz. Askoz seguruagoa da. Martxan, aurrak! Bide luzea daukagu eskolaraino. Bai, 77 milioi urteko bidea. Denbora ziztuan doa gustura gabiltzanean.
itzultzea ahaztu zait. Zurekin seguru zegoen, Arnold. Mil esker. Zatoz azkar, doktore! Ara, inoiz ikusi gabeko egitura geologikoa. Zein izaki bitxik utzi ote du alako arrastoa? Zapatilla sauro batek esango nukenik. Carlos! Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Kaixo, autobus magikoa telesaila? Niretzata? Kaixo, Carmina Eskeletina doktorea. Autobus magikoa saioan azaldu den eskeletina doktorea? Bai, neu naiz. Zer nahi zenuen? Ekoizlearekin hitz egin nahi nuen, baina lanpetuta dabil. Saioari buruzko galdera zorrotz batzuk dauzkat. Bota ba. Hasteko, inork ez du sekula benetako dinosauro bizirik ikusi. Zuzen goitik beheraino, baina haien eskeletoa osatzen zuten ezur fosilizatu askotxo ikusi ditugu. Baina nola dakigu zeintzu ziren belarjaleak eta zeintzu aragijaleak? Oso erraz. Hortz fosilen bidez, belarjaleenak zapalak eta birrintzaileak, aragijaleenak zorrotz txikitzaileak. Tira, esker mila deitzeagatik, agur. Gaurko aurra hauek, dena jakin nahi dute. Esan? Kaixo, inork inoiz dinosauro bizirik ikusi ez badu, nolatan dakizue parasaurolopusak soinu hau egiten zuela, honela. Oso ondo aizu. Eta arrazoi duzu. Inork ez daki dinosauroek nola jokatzen zuten zehazki. Edota ze soinu egiten zuten. Gure irudimena erabiltzen dugu iritzi landuak moldatzeko. Hortaz, tiranosauro rex etzela horren zitala diozuenean zuen iritzi landu hoietako bata, zuzen? Erabat zuzen. Mil esker deitzeagatik. Zaude, beraz inork ez du denboran bidaiatu ez dinosaurorik ikusi. Ez oixe, nola ba. Ezin dugu denboran bidaiatu. Andereñok izkurnek ere ez? Ez tandereñok izkurnek ere. Agur, eskerrik asko. Gustatu ala ez? Kizkurnek ere ezin ba denboran bidaiatu. Baina, ze kanpo ekintza polita, egin ahal balitz noski. Baina ez, baitzera ezinezkoa da.